Kaixo, Maialen Talaire gara eta Etikasi programa Orkestra Gatoz. Etikasirekin, lanbide heziketako eta unibertsitateko karrerako ikasleek Belfastera etortzeko aukera izango dute etiketa giza eskubidei buruz ikasi eta osnartzeko. Como ya hemos comentado, este grupo tendrá la oportunidad de viajar a Belfast. ¿Y qué hay que hacer para apuntarse? Cada persona participante tendrá que preparar una reflexión personal sobre derechos humanos. Belfasten gaudenean, besteak beste, Crumlin Road kartzela edo bakean harresiak bisitatzeko eta ezagutzeko aukera izango dugu denon artean. Etikasiri buruz informazio gehiago nahi baduzue, egk.eusen topatu dezakezue.